zen dugu bestela, bueno. Arlo teknologikoan 136 baino ez dira emakumeak. Hoietako bat zara, ezagutzen duzu norbait? Gladys saria zuretzat da. 4.000 euroko dirusaria eta beste neska batzuk inspiratzeko aukera. Eman izena edo proposatu hautagai bat ekainaren 1 baino lehen. Informazio gehiago gladysaria.eus. Bueno, egunon guztioi, ongi etorri Gipuzkoako Foru Aldundira. Urte bat gehiago, Gladys sariaren 6. edizioaren aurkezpena da gaur. Gipuzkoako Foru Aldunditik eta berdintasun organotik oso argi daukagu Gladys saria babestearen arrazoia. Bai, Gipuzkoako emakume informatikarien lana lehen lerroan jartzeko egiten duten lana izugarria baita. Ekimen honek gizartearen aurrean balioa ematen dio haien berrikuntza lanari eta egiten dioten gizarteari egiten dioten ekarpenari. Aldi berean, emakumeek zientzian eta teknologian dagokien lekua hartzen duten iruditeria kolektiboa eraikitzen laguntzen dute. Belaunaldi gazteen artean, bokazio berriak piztuz. Sari honen 6. edizioa, ibilbide honek argi uzten du ze oihartzun daukan sari honek, bai? Geroz eta jende gehiagok parte hartzen baitu. Beraz, orain, Lorari pasatuko diot hitza, eta, bueno. Eskerrik asko Nerea, eta zer baino lehen eskerrak eman nahi nituzke Puntu Ez Fundazioaren izenean proiektu hau, sariketa hau posible egiten duzuen guzti hori. Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatea, bide lagun eta lagun izateagatik hasieratik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren berdintasun zuzendaritzari hasieratik sinisteagatik, Emakunde, Danodat Group, Euskaltel Fundazioa, EITB eta Euskal Herriko Unibertsitateko berdintasun zuzendaritza. Eskerrak ez kortesiagatik, baizik eta sinisteagatik eta konpromisoagatik, behar honi erantzuteko hartu zuen konpromisoagatik. Jakin badakigu herri honek erronka eta arazo asko dituela, bizi dugun gizarteak, askori heltzeko aukera dagoela eta heltzen dio zuela ez honi bakarrik, baina hemen gauden guztiok sinisten dugu, badakigu, emakumeen gabeziari, hau da, alor teknologiakoan dagoen gabezia horri heltzea, estrategikoa ezik transbertsala dela herri honen etorkizunerako, epe laburrean, ertainean eta luzean ere, ez? Herri hobe bat posible izango bada heldu behar diogula honi, eta beraz, eskerrik asko elkarrekin honi aurre egiten laguntzeagatik. 6. edizioa da dagoeneko, azkenengo urte hauetan 5 emakume errekonizitu eta saritu ditugu, Ane Iturtzaeta, Olatz Perez de Binaspre, Amaia Banda, Lorea Argarate eta Usue Mori saritu ditugu orain arte, eta asko ikasi dugu haiekin, erakutsi digute emakume aparta direla, baina baita beste gauza asko ere. Erakutsi digute oso desberdina direla haien artean, oso gauza desberdinak egiten dituztela, interes eta lan arlo desberdina dituztela, baina guztiek gauza bera ere erakutsi digute oso urruti daudela gizartean errotuta dauden estereotipoetatik, gizakalitatea handiko emakumea direla, profesional aparta direla, gizartearekin konprometituak eta eskuzabalak. Emakume normalak, hau da, gure bizilagunak senitartekoak izan daitezkeen horiek, baina normal bezain apartak, herri hobe bat egiteko gai direnak, bidean ere ezagutu ditugun horiekin lankidetzan jarraitzen dugula, eta badirela gizarte hobe bat egiteko gai diren emakumeak askotan eurak kontziente izan gabe ere. Eta horregatik edizio berri bakoitzaren aurrean, oraintxe bezala edizio berri baten aurrean gaude, edizio berri bat abiatzeragoaz, emozioz bizi dugu badakigulako eta ia ziur gaude edizio berri honetan ere emakume berri
asko ezagutuko ditugula, harribitxi asko deskubrituko ditugula, eta tamalez bakarra, baina bat behintzat errekonozitu, saritu eta proiektatzeko aukera izango dugula. Izan ere, nerak esan bezala gero eta hautagaitza gehiago jasotzen ditugu, gai gara batzuei ikusgarritasuna emoteko, espazioak okupatzen laguntzeko, eta erreferentzia sortu esezik, rolak indartzen laguntzeko, eta hori da bilatzen duguna, espazio horiek okupatzea eta erreferente horiek sortzea. Esan bezala, 6. edizioa martxan da, eta gonbidatu nahi ditugu sektore digitalean diharduten emakume gazteak, 40 urte artekoak euren hautagaitza aurkeztera, ezagutu nahi ditugulako. Baina, gonbidatu nahi ditugu baita ere, edo, proposamena egin nahi diegu, haien inguruko lagun, lankide, senitarteko ezagunei, ezagutzen dituzten emakume horiek proposatzera. Izan ere lehiaketan norberak bere burua aurkeztu dezake, edo 3. bat ere proposatu daiteke. Beraz, animatu nahi ditugu hautagaitza horiek aurkeztu eta proposatzera, prozesua errazara, webunearen bitartez egiten da, gladisaria.eus webunean egiten da, eta ekainak 1 arteko epea izango da hautagaitzak aurkezteko. Saria jasotze duza aitortza handia da eta ikusgarritasun handia ematen du, eta uste dugu badela profesional baten ibilbidean bultzada handia, baina horrez gain diru sari bat ere badakar, 4.000 euroko diru saria, eta izan dadila hori ere motivaziorako motibo bat. Bueno, nik ere, bat egiten dut Loreakin hemen zaudeten guztioi eskerrak ematean, sari honen ideia.eus eta Euskal Herriko Unibertsitateko Informatika Fakultatetik abiatu bazen ere, guretzat izugarri garrantzitsua delako, zuek guztion babesa eta zuek ere sinistea honetan, sari hau sortu genunean, guretzat inspiratzaile izan zen Gladys del Estal, eta berriro gogorarazi nahiko nuke nortzen, izan ere bera informatikaria zen, fakultatean ikasi zuen 3. promozioan, eta horrez gain ezagunagoa zen ekologista gisa eta aktivista gisa, analfabetismoaren aurka ere borroka egiten zuen, euskara ikasten ari zen, eta, halako batean, 1979an poliziak hil zuen Tuteran, protesta batean, baina garaia hartan lan egiten zuen IBM-ko konputagailu bat, Gipuzkoan zeon lehenengo konputagailuetakoa programatzen, esango genuke, orain ezarri berri den konputagailu kuantiko horretan lan egingo lukela, hemendik pare bat urtera edo, Beraz, inspiratzailea, eta gaur egungo neskatoek segurazki ez dute ezagutzen, adinagatik, baina bera izan zen gure inspirazio sari hau sortu genunean, eta espero dugu Uiane, Olatz, Amaia, Lorea eta Uxue, izango direla inspiratzaileak etorkizuneko emakume horientzat guztientzat, Loreak ondo azaldu duen bezala, emakume horiek Gladysek zituen balio antzekoak dituzte, profil desberdinak izanagatik, balioetan denek bat egiten dute. Eta informatika fakultatean, eta, zuek guztiok ere, hemen gauden guztiok, sinetsita gaude, eredu hauek ezinbestekoak direla, guztiok etorkizun hobeago bat izan dezagun. Alegia, teknologia eta adimen artifiziala denetan dauden honetan, erabiliko ditugun sistema horiek sortzen, beharrezkoak ditugu emakumezkoak ere, tresna horiek ikuspuntu anitzetik sortu daitezen. Ez oso ikuspegi ertxitik eta denen onurarako izan daitezen. Eta hori horrela izan dadin, beharrezkoa da emakumeak ikasketa tekniko horiek burutzea. Zoritxarrez, esan behar dut, honetan lanean dihardugun arren,
emaitzak ez direla egun batetik bestera ikusten, ez? Alegia, informatika ikasketetara edo adimen artifizialeko ikasketetara etortzen den emakume kopurua oraindik urria dela gizonezkoekin konparatuta, eta, sinetxita gaudela, 6. edizio honetaz gain, beste asko ere beharrezkoak izango direla erreferente horiek sortzen joateko, baina beste esparru batzutan eragina izan da bezala, honetan ere, honek eragin positiboa edukiko dugulakoan gaude. Beraz, eskerrik asko eta gazte teknologian aritzen zareten horiek guztioi, animatu, nik ere, zuen burua sari honetara aurkezteko, ze irrikitan gaude zuek ezagutzeko. Egunon, lehenik eta behin, sari hau bultzatzen eta laguntzen duzuen erakunde guztioi, eskerrak eman nahi dizkizuet, zientzia eta teknologia munduan emakumeen ikusgarritasuna handitzea ezinbestekoa iruditzen zaigulako emakundetik. Garrantzitsua da batez ere, neska gazteek erreferenteak izatea ere honetan. Izan ere neskek, euren ikasketak zeintzuk izango diren erabakitzeko orduan, oraindik ere jasotzen duten mezua zientzia eta teknologia mundua gehien bat gizonezkoei dagokiela da eta. Argi dago oraindik, sexuaren araberako rol eta estereotipoek eragin handia dutela honetan. Eta neskentzako ikasketa mota batzuk eta mutilentzako beste batzuk dauden sinismen hori oraindik ez dela bukatu. Eta horrekin batera gogoratu behar dugu zientzia eta teknologia eremuko genero arrakala ez dela soilik emakumeek eremu honetan duten presentzia eta ikausgarritasun txikiagoara mugatzen. Horrez gain, zientziako oraindik duen ikuspegi androzentrikoak ere zabaltzen du arrakala hori. Hori dela eta ez da nahikoa emakumeak zientzialari gehiago egotearekin, hori importantea da oraindikan ere, baina paradigma aldaketa bat ere behar dugu. Egiturazko aldaketa bat zientziaren munduan berdintasuna modu sistemikoan txerta daiteit. Iruditzen zait, neskei Gladysariarekin ematen egun mezua da zientzia munduan ere zuen mundua dela, zuentzako egina dagoen mundu bat izan behar dula, zientzia mundu ere, eta horregatik eskerrik asko eman, bai EHUko informatika fakultateari eta .eus fundazioari ere monetan egiten duten alegina eta lan guztiaren gatikan. Eskerrik asko. Bueno, egunon, denori. Lehenik eta behin, hoberea da guretzako berriro ere 2021ko saio honen babesle izatea, ezta? Saria handituzua, edizioz edizio, hautagaiak batuz, referenteak batuz, eta batez ere garrantzitsua dan ilusioa batuz ere. Gladys del Estal, euskal informatikaria izan zen, bere arloan aintzindari, emakume eta teknologo izateak ausardia izugarria eskatzen zuen momentu hartan. Sari honekin, bera omentzea ez da keinu simboliko bat bakarrik. Teknologian emakumeen talentua ez dela 21. mendeko berritasun bat gogorarazten digu. Eredu aparte izan zen Gladys, gaur egungo neska gazteeri mundu hori beraien ere izan daitekeela erakusteko. Aurreko edizioetako irabazleek oso profil desberdinak izan zituzten, eta hori sariaren ahulezia izatetik urrun, bere indarrik handienetarikoa izan daitekeela iruditzen zaigu. Izan ere, ez dagoelako emakume teknologo eredu bakarra. Profilin aniztasuna mezu bat da berez, denentzako lekua dagoela adierazten diguna. Gure kooperatiba taldetik urteak daramazkigu Gladysariaren babestza lan hontan. Eta uste osoz egiten dugu gainera. Ez irudi ekintza bat bezala, baizik eta zuzen interpelatzen gaituelako. Fabrikazio horreratuaren, makina herramientaren eta goi teknologiako industriaren sektoreko erakunde bat gara. Eta era berean, zintzoa gara gure buruarekin, gure langileen 15% baino ez dira emakumeak. Datu hori ez da ona eta ez dugu eskutatzen, mahai gainean jartzen dugu, uste dugulako arazo bat aitortzea dela, arazoa konpontzeko lehenengo urratsa. Haratago baldin bagoaz, zergatik daude horren emakume gutxi gurean.
erantzuna ez da erreza. Baina zati garrantzitsu bat norbait gure ateetara hautagaitza aurkeztera iritsi baino askoz lehenago gertatzen den horretan dago. Hori gertatzen da ikasgeletan, ikastetxeko jolastokietan, familiako elkarrizketetan, kalean eta orokorrean gizartean, kontziente edo inkontzienteki ematen zaion mezuan datza neurri handi batean. Hori aldatzea ez dago enpresen esku bakarrik, baina enpresok erantzunkizun bat badaukagu puntu hortan ere. Eta hori gauzatzeko modurik altxunetariko bat hauxe da, erreferente errealak sortzen laguntzea. Hori da Gladys Ariak egiten duena, urtero egiten duen aitortza honen bitartez. Ezin dugu funtzio honen garrantzia gutxietsi. Gure talde kooperatiboan lanean jarraitzen dugu, eta lanean jarraituko dugu, etxe barruan gure industria emakumeentzat erakargarriagoa, inklusiboagoa eta bidezkoagoa izan dadin. Berdintasun politikak, prestakuntza planak, lana eta familia edo bizitza uztartzea ahalbidetuko duten hainbat eta hainbat neurri martxan jarriaz. Badakigu bidea luzea dela, baina badakigu halaber horrelako ekimenek ere bide hori laburtzen dutela. Horregatik gaude gaur hemen, horregatik jarraitzen dugu sari hau babesten, eta horregatik benetan pozten gara edizio berri hau hasten delako. Aurtengo edizioan hautagaitza aurkeztera animatzen ditugu guke bai, inguru digitalean aritzen diren emakume gazte guztiak. Ez bakarrik beraiengandik, baizik eta batez ere beraien atzetik etorreko diren guztiaiengatik ere. Eta tira, bukatzeko, eskerrak eman saria antolatu eta babesten duten guztieri, egiten duten aportazio bikainagatik, eta benetan bere biziko garrantzia duen premio hau edo martxan jartzagatik. Egunon guztioi, nire aldetik lehenik eta behin eskerrak emon, .eus fundazio hori beste edizio batez, sari honetan parte hartzera gonbidatzagatik. Euskaltel fundazioarentzat oso garrantzitsua da, honelako ekimena bestea, benetan sinesten dugulako honek ordezkatzen duena, sari honek representatzen duena. Alde batetik ateak irekitzea, eta bestetik emakumearen presentzia mundu digitalean bermatzea aukera berriak sortzeko, beraz. Sorionak antolatzailei, .eus fundazioari eta EHUko informatika fakultateari. Gaur egun badakigu herrialde garatuetan, gehienetan behintzat, emakume gaztek gizonek baino hezkuntza maila altuagoak lortzen dituztena. Izan ere, 2021 emakumezkoen 153 eta gizonezkoen 151 egin zituen goi mailako ikasketak. Nola nahi ere, STEM arloei begiratzen badiegu, emakumeen presentzia asko bajatzen da. Barkatu. Kasu askotan, 150tik berako hain zuzen ere. Eta errealitate hori oso garrantzitsua da. Zergatik, gaur egun gizartea gero eta, eskerrik asko. Gaur egun gizartea gero eta digitalagoa da. Eta teknologia eremu guztietan aurkitzen da. Erabaki guztiak hartzeko, teknologia hartzen dugu ikuspuntu bezala, erabaki garrantzitsuak hartzeko. Erabaki estrategikoak, erabaki politikoak, erabaki sozialak, erabaki enpresarialak. Eta gizartea eraldatuko dituen erabaki horiek hartzeko oso garrantzitsua da momentu edo leku horietan egotea. STEM esparruetan emakume gutxiago egoteaz gain, bada arrakala are handiago bat, erabakigunetara goazenean. Emakumeen errepresentazioa nabarmen eskasagoa da. Oraindik ere emakumeek aukera gutxiako dute ekiteko, enpresak zuzentzeko edo lidergo maila altuenetan egoteko. Eta funtsezko gune horietan duten presentzia ez da nahikoa, argi eta garbi. Eta hori badakigu ez dela talentu faltagatik. Ordezkaritza urri hori ez da kasualitate bat. Zerikusi handia dauka oztopo soziokulturalekin eta estereotipoekin. Oraindik ere baldintzatzen baitituzte neskek oso txikitatik beren buruentzat ikusten dituzten aukerak. Baina badira beste agerikoak ez diren beste faktore batzuk ere eragiten dutenak oso prestatuta dauden emakumeek ere zalantza gehiago izatea erantzukizunezko postuetara iristeko edo beraien buruak aurkezteko.
Horregatik, garrantzitsua da formakuntza, garrantzitsua da STEM arloetan trebatzea, baina garrantzitsua da baita lidergoan, konfiantzan eta autoestimoan heztea. Neskato eta emakume gazteek hasiala sinetsi dezaten eta jakin dezaten gai direla ikasteko, erabakitzeko eta tradizionalki espero ez ziren guneetan ere egoteko. Hau da, trebakuntza ezinbestekoa da, bai, baina ez da nahikoa. Baldin eta ambizioa eta konfiantza geldierazten dituzten oztopo soziokulturalak hausten ez baditugu. Horregatik, nire ustez, funtsezkoa da benetako parekidetasuna sustatzen duten neurriak bultzatzea, estereotipoak haustea, mentoretza programak babestea, Gladys Ariak bezalako emakumezko erreferenteak ikustaraztea, eta aukera berdintasuna bermatzea, lanbidean sartzeko eta lanbidean gaudenean maila igotzeko. Izan ere, neskato batek ez baditu ikusten emakume, ingeniari, teknologo edo zuzendariak bere inguruan, nekez irudikatuko du bide hori beraientzako ere posible dela. Eskerrik asko Nerea. Eta momentu honetan, esandakoa, animatzea emakumeak euren burua aurkeztera, lagunak aurkeztera, ez bakarrik haiek jasoko duten errekonozimenduagatik, baizik eta datozenei egingo dieten ekarpen horregatik, eskuzabalak dira aurkezten diren guztiak, eta bai, aurten aldaketa txiki bat egongo da, ez fase honetan, baina bai, sari banaketara begira, ari gara aldaketa atxo batzuk pentsatzen helburu berarekin, hau da, erreferente horiek kalera jendearen gana hurbiltzea, baina, Nerea, kontatuko digo zuzuk. Proposamen bat jaso genuen, bai Lorea, Josu eta Olatzen aldetik, eta zan sari banaketaren tokia aldatzea, bai jendearen gana hurbiltzeko, eta beraz, aurten Santa Teresan izango da, sari banaketa, eta arratsaldera pasatuko da, horrela, bai errestuz, saria jartzen duten hoien basenitartekoei eta lagunei eta joan alizatea ekitaldira, hori da helburua behintzat aldaketorrena. Eta, besterik gabe eskerrak eman, batez ere Lorea eta Josu .eusetik eta Olatz informatikako fakultatetik eta beste guztio prentxaurreko honetara etortzeagatik. Eskerrik asko. Galderarik edo, baldago? Abrimos hoy el plazo de apertura de inscripciones, estará abierto hasta el 1 de junio y es el momento donde se podrán recibir esas inscripciones, ¿no? Las candidatas pueden presentar su candidatura o se puede proponer a una tercera candidata. En su inicio, la fórmula principal era que cada candidata se presentase a sí misma, pero detectamos que las mujeres no confiaban en que ellas fuesen merecedoras de un premio así, por lo que facilitamos la vía de que se pudiese proponer a otras personas. Se propone a una candidata y luego somos nosotros que nos ponemos en contacto con esa persona que ha sido propuesta para pedirle la documentación necesaria. En los últimos años, normalmente estamos recibiendo a la orden de 40 a 50 candidaturas cada año. Yo creo que el primer año fueron en torno a 20 y hemos duplicado las candidaturas que hemos recibido. Y la tipología va variando bastante, o el sector en el que trabajan, en función del sector que está en ese momento en auge, ¿no? Por ejemplo, el año pasado la premiada era del ámbito de la inteligencia artificial. Había más de una de ese ámbito y son candidaturas y ámbitos que evolucionan con el sector. Suele haber... hablamos del sector tecnológico, pero en el sector tecnológico los perfiles son muy amplios, ¿no? Tenemos
profesionales en el sector tecnológico que no necesariamente han estudiado una ingeniería informática, sino que han estudiado matemática o han estudiado otro tipo de ingeniería o cosas, o sea, otros estudios diversos, pero que, bueno, es algo al final, como decimos, bastante transversal a la tecnología hoy en día, que está en todos los lados y que al final pues están trabajando en ese ámbito. Suele haber perfiles que vienen del mundo académico, perfiles del mundo de la investigación, academia y empresa privada también. Personas emprendedoras. Hemos tenido, en el caso de Lorea Argárate, también un perfil más cultural, también relacionado con la educación, muy variado. Pero, como decía Olatz antes, los perfiles son variados, pero los valores bastante compartidos. ¿Algo más? Yo creo que... no es solo una realidad en Euskadi, es una realidad a nivel mundial, ¿no? Es una realidad contra la que se está intentando luchar, pero, o sea, yo te digo que la ingeniería informática de la Facultad de Informática de la UPV-HU, el 20% son mujeres solo, pero esto es algo que ocurre a nivel europeo, a nivel mundial, a nivel español. O sea, es algo que contra lo que se está intentando luchar a nivel mundial, pero va muy poco a poco. Yo tengo que reconocer que nosotros hemos tenido años peores. Eso te iba a decir, ha habido años peores. Que sí, que vamos en tendencia ascendente, porque hace años que nos dimos cuenta de esto y trabajamos pues en... ekimenak. Yo creo que iniciativas, pero el primer año cuando pusimos en marcha Gladys Aria, yo creo que hablábamos del 15, ¿no? Estábamos hacia el 16, 15, o sea, tenemos una tendencia ascendente y ¿no? Trabajamos en iniciativas, pero es algo en lo que no nos podemos relajar porque todavía tenemos mucho recorrido que hacer, ¿no? Además, bueno, como ha salido aquí, necesitamos que la ciencia sea un sitio acogedor para esas mujeres, ¿no? Y igual trabajar otras formas de hacer. Y creo que estas mujeres que han ganado el premio Gladys representan un poco eso, ¿no? Otras formas de hacer, otras ideologías, y un futuro mejor para toda la sociedad, al fin y al cabo. Beste galderarik edo? Se anuncia en septiembre. No sé, no podemos decir el día exacto, ¿no? Pero... Sí, la entrega de premios tendrá lugar el 24 de septiembre y normalmente se anuncia la ganadora, no sé, son 10 días antes. Sí.